Maite Goñi gaurko gonbidatua EITB-ko irrati eta audio zuzendaria da, bera. Audiotik pantalla aurrera gonbidatu dugu eta berak baiezkoa eman digu. Oso gustora esan digu gainera. Biba Maite Goñi! Kaixo, Maite! Kaixo, arratsaldeon. Ni hemen mugikorrarekin, Hortxe, deskonektatu gabe, ezta? Bai, deskonektatu gabe, goazen ritmotan ezin dugu deskonektatu, orduan, holaxe gabiltza. Laneko telefono dei bat jasotzen baldin baduzu, hartu lasai, Ez, igual, aprobetxatuko de momentu ez sartzeko ezer. Igual alderantzi izango dugu. Oso ongi, Maite, EITB-ren audio unibertso osoa eta euskal komunitatearen audio eta podcast produzioak jasotzen ditu guauk, horri buruz hitz egin behar dugulako lehenik eta behin, zein da plataformaren helburua? Bueno, hain zuzen, oantxe esan dezuna, bilgune izatea, herri plataforma bat izatea, eta biltzea eta eskintzea eta Euskaldunon eta Euskal Herri, batez ere Euskal Herria da fokua, guztion eskura jartzea gure audio produkzio guztia. Eta horrek esan nahi du, irrati guztiak ditugula, Euskadi irrati hortxe dago, Gaztea hor dago, Euskal Kantak, EITB musika, Radio Euskadi, Radio Vitoria ordun dago. Egunero eta etengabe eguneratzen edukin mordo bat. Eta gero, baditugu podcast mordo bat. Hitz egingo dugu hoien inguruan, seguruenik, baina hori baita, nahi genuen hasieratik herri plataforma egin, alegia, ematea erakusleio bat eta oihartzuna eta bizibilitatea besteen produktuei. Orduan orain ari gara baita erakunde ezberdinekin eta estrenatzen ari gara besteen podcastak ere jartzen ari gara gurean. Maiteta, noiz jabetu zineten honen beharra zegoela? Beharra, egiesateko zuzendaritza berria etortzearekin batera, eta badakizuen nola funtzionatzen du honek ez, demora guztian, txostenak, tendentziak, joerak, eta bar, eta garbi dagoena da, duela urte desenteia, badala beste kontsumo itxura batzuk daudela. Jendeak entzun nahi du edo ikusi nahi du, nahi duenean, nahi duena eta nahi duen gaiutan. Orduan, guk ezin duguna da, horren kontra egin. Eta hori buelta eman da, badago EITB-en estrategia digital bat oso orokorra eta guain gainera orokorra eta zehatzaldi berean ez, nahi da komunitateari zuzendu. Orduan, hau izango litzateke Euskal komunitatearen audio plataforma, baina gero baditugu, primeran bezalakoa, ikusentzunezkoa, da erdigunea, beste orain atera berria, albisteak, berriak daude erdigunean, gero torriko dira kirolak, eta orduan badago hor estrategia bat dana, non ikuslea, entzulea edo dena delakoa, han gure plataforma bat. Ikusle hori aipatzen duzunean, Maite, badirudi gazten kontsumoari buruz ari galea, baina ez da egia, ez da? Ze azkenean, hain erosoa zaigu guri ere, edo edozeini, nahi dugunean, zuk esaten duzun hori, nahi duguna kontsumitzea, publiko orokorrari zuzendutakoa da. Nik uste eta guau bereziki publiko orokorrari zuzendutakoa da. Primeran gehiago da gazte jendea eta produktuak eta gehiago banatzen ditugu horrela, baina guaun gure irrati guztiak daude. Irratietan badakigu eta hori naiz eta asko gaztetu dan, irratiko publikoa ere, oso nabarmen eta arro egoteko moduan, Euskal Irratin adibidez dagoen atzean dagoen jendea ere, asko gaztetu da, eta horren tzulea. Ematen nahi beste jite bat, baina egiesateko gure plataforman kontsumitzen da asko sare sozialetatik etortzen den jendea, gero, toki guztitan gaude, eta importantea da, alik eta jende gehienen gana iristea eta antxe egotea, orduan hori da gure helburu zehatza. Eta gero, ikusten dugu edukiei erreparatuta, jetxi, guau aplikazioa, ze hor topatuko du jende guztiak, ez da hola Spotify bezala, ez da gauza bera, baina bai euskerazko produktuak, bai. Eta azpimarratzekoa, Maite, doakoa dela. Bai, oso importantea. Guk garbi daukagu, gure erantzukizun soziala eta EITB ez dakit erakunde publiko bezala, denon eskura jarri behar ditugula edukiak, hori ez daukegu ezin da zalantzan jarri eta aliketa anitzena eta aliketa guztu gehienentzat egingo dugu edukia eta egiten ari gara. Eta oso importantea da esatea, doainekoa dela, ze geste malin bada aplikazioa edo guau.eus webgunera sartuta irrati guztiak
gainea erregistrori gabe entzun litezke. Eta bestea podcasten atal hori eta hori besterik gabe eman behar da, helbide elektronikoa eta izena eta oso gauza gutxirekin, baina nik bai gomendatuko nuke pixkat erregistro parte hori egitea dena entzuteko unibertso osoan sartzeko ez geratzeko bakarrik irratietan. Ze hor gero egin ditzakezu beste gauza batzuk, pertsonalizazioa handiagoa da, sartzen bali bazara zure izenarekin, podcasta utzi zenuen toki horretatik abiatuko zara hurrengoan sartzen zarenean. Orduan badaude beste gauza batzuk egin litezkenak, nik uste erabiltzaile esperientzia hobetu egiten duena. Hitz egin ezagun podcastei buruz, jaio berri bati buruz hitz egingo dugu, orain dela gutxi aipatu genuen, eta asko gustatu zitzaigun. 3 bag, izena bera ere zoragarria du, egia esateko. Aipatuko diguzu berriz ere zertan datzan? Bai, bueno, netzat hau proiektu berezia da, lehengo aurkeztu genuen, badakit hemen aipatu zenutela, eta proiektu hau da gazte jendeari bideratutakoa, eta nahi genuenean, eta esaten duguna da, nahi dugu musika klasikoa ere gazten playlistean ipini. Eta horrek zesan nahi du, ezin dezula podcast konbentzional bat egin, bueno, ezaki podcast eta konbentzional esalitzeke, baina, bueno, nahi urte asko gauza hauetan, eta orduan, podcasta gaztek egina gaztentzat. Orduan hor badago, Ego, Euskal Herriko gazte orkestrak egindakoa da, eta xeatzen da, 7. sinfonia, Beethovenen 7. sinfonia, Alegretoa, oso ezagune da. Orduan denak entzun dugu, nahiz eta ez jakin ze musika dan, Eta orduan melodia horrekin, iten dituzte gaztek Egoko bi ari dira aurkezle lanetan edo gidari lanetan podcastean, eta beraien bitartez jakingo dugu, musika hori edo Alegreto hori badagola gaur egungo pelikuletan eta beste tokietan. Oso modu divulgatiboan ezitzailean egindako zerbait. Ez da eskolako diskurtsoa, ze gaztek ere askotan eskolako gauzetatik eta badakigu ies egiten dute pixka bat, orduan da modu divulgatiboan, baina erori gabe ez dakize azalpen, ez dakize nentzako da gaztentzat, gaztek egina. Eta gustatzen zait, bereziki, 5 atal izango dira, oraintxe ari gara Guau plataforman argitaratzen, lehengo astean lehenengo kapituloa, lehenengo atala jarrita, eta orduan oso ameno, oso berezie da, hola egiten da, oso gustagarria. Naiz eta bereziki musika klasikoa ez gustatu, agian ez dakizu eta gustatzen zaizu. Agian, ziurrenik, hori gertatzen da askotan. Ziurrenik. Hori gertatzen da askotan. Poesia ere, bai? Bai. Poesia ere gustatzen da? Poesia txantxak audioliburua ere estrenatu duzue, kontatuko diguzu zer den? Bai, Poesia txantxak ekimena, Guau estrenatu genuenean, otsailaren 6an, Kirmen Uribe, Kirmen Uribe, guantxen azutan egon izenarekin, euki gendun gurean, eta bere antologia bat espreski egindakoa karri gendun plataformara ahotsean, berak irakurrita. Eta orduan zan gendun, bide hau zabaldu behar dugu eta orain beste 8 kaleratu ditugu. Orduan hor Itxaro Borrai ikusten ari gara, baita hor daude Julen Apella, edo dago Leire Bilbao, edo Arkaitzkano, edo ikusten dugu jende oso ezberdina eta proposamen oso ezberdinekin. Orduan zan genuen, bale. Ez da entzute masibo bat, ze poesia agian, ikuste zu ez, lehenokoa musika klasikoaren inguruan, baina orain poesia, nire ustez gure erantzukizun eta ardura da, eta hori garbi daukat, euskal literatura sustatzearena, hori gure hildo estrategikoetako bada, eta orduan oso pozik gaude ekimen hauekin, eta orduan poesia txantxak irutio zitzaigun txantxa hori, freskotasun hori, goazen uda partean argitaratzea. Orduan musika pikin batekin zeipristinduta, eta orduan oso goxo eta oso politia. Eta orduan hori ere beste ekimen bada, gure sortzaileak ezagutzera emateko beste bide bada, ze beti ez da irakurtzen, beti ez da ikusten, baita entzun liteke. Orduan iritzen zitzaigun politia ekimena, baita gerturatzeko poesia. Orduan, bi aukera hortxe ditugu. Orain galdera orokor bat egingo dizut, Maite, baina zer gomendatuko zen iguke, zer entzun behar dugu Guaun? Gauz asko dago entzuteko, baina nik uste zerbaitek bere izten balin badu, beste inun ez dagoen zerbait esango nuke,
soinu fikzioa euskaraz. Ze jende askok oraindik ez daki soinu fikzioak badenik edo existitzen direnik. Eta soinu fikzioa esan da agian hitzarekin ez dakit oso ezaguna den, baina dira pelikulak, baina entzun da irudirik gabekoak. Orduan, beste modu batera egiten dira, sortze prozesua zoragarria da, eta hor garrantzitsuena da diseinu sonoroa, soinu diseinua oso garrantzitsua da. Eta orduan, hor, nik uste Maialen gaina zuk hor badaukezula zesana igual, ze parte hartu zenuen batean. 10. egin genuen Xabik eta biok, bertsolaritzaren... Bertsolaritzaren inguruko olako... Fikzio estrombotiko bat egin genuen. Baina, bueno, baditigunik esango nizueke Oleo Bionte, hau da, pelikula munduetan, filmetan eta hori da, ze gomendatzen dezu ba, pertsona bakoitzari gustatzen zaio estilo batekoa edo bestekoa. Orduan, guk behar duguna guain da, asko eta asko egin, bestela, zu sartzen zea plataforman eta batarekin, kasualidade izango itzateke bakarrik gustatzea. Orduan, orain ari gara egiten, orain Oleo Biontea, badaukagu Alaken, euskararen jatorriaren inguruko misterio thriller bat, oso politia, eta pixka bat, Vatikanoko kontuko eta badaude horrelako oso ezagunak direnak beste hizkuntza batzuetan, horrelakoa, baina euskeraz, euskaltzaindia tarten sartuta arantzazuko praileak, eta, irulegiko eskua, denak naztuta, olako fikzio batean. Eta gero ditugu eden gazteentzat, edo, Sara eta Paul, orduan badaude, eta guain, urritik aurrera, irailetik aurrera, etorriko dira, artxipelago gure soinu fikzio ezagunenaren, prekuela, hasierako hortik abiatzen da dena. Bai, eta hori etorriko da, eta politia izango da, ze hori izango da, gero etorri denaren, hiru denboraldi horien, hasiera, Hollywoodeko eta egiten duten bezala. Hori da, guk ere bai, ez da? Bai, guk ere bai. EITB-ko irrati ez ere hitz egin beharko genuke orain, 354.000 entzule lortu dituzte EITB-ko irratiek, azkeneko neurtu handietan. Bai, esan behar dizuet, guretzat neurtaldi egokiena edo da CIESA, SEGM. SEGMek oso lagin txikia dauka Euskal Herrian, eta orduan da Espainia mailakoa, eta hemen oso gutxi. Orduan, batzuetan ematen dugu goran, bera, nola, eta orduan gutxienez CIES, eta azkeneko emaitza CIESena 500.000 baino gehiagokoa da, bai, 500.000, hori esatea gehiago, baina bai egia da, dauzkelako muestreo askoz ere zabalagoa eta handiagoa dalako CIESena. Edozein modutara, eta zifra hori ez aratago, zenik ez da gehiegi sinisten olako gauzetan, ze guaintzare hemen beran eta gauzak ez dira horrela aldatzen, sinisten dut eguneroko lanean. Eta nik uste dut guain irratietan egiten ari dela gauza egokitzapen handi bat, edo saiakera handi bat, erdugunean audioa jarrita, edukia jarrita, ez bakarrik efemera begira jartzeko, baizik jartzeko gaita begira, saretara, guaura, plataformara, pentsamenduan aukalitatea daukagu, egunero hor daukagu dena, osea, bazka guzti hortxe daukagu, baina gero baita ari gara pentsatzen, atemporalxeagoak izan litezke ondare horiek, nun sartu, nola sartu, eta hor daukegu izugarrizko altxorra gure irratiekin. Hori esan dezaket, zeie da ikusten dut egunero lan hori eta horrela da. Eta gero, badatuek, batzuetan alde, beste batzuetan ezain beste eta hori, eta nik sinisten dudana da eguneroko lanean, beti. Orduan, eta oso pozik gaude, emaitzekin, emaitzekin oso pozik gaude. Baina, esan nahi dut, horretaz zaratago, eguner. Eta guain gaina, guau plataforma dela eta ez dela, nola dena digitala dan eta kontsumo digitala neurtu liteken beste modu batzuetara, baina desfasatu xamar geratzen ari dira horrelako irakurketak, audientzia irakurketak. Eta orain diken ez da masiboki FM-en dagoen jende guzti ez dago guaun, espero dezagun gero eta gehiago egongo da, baina orduan neurtzeko modu ere aldatzen ari da. Eta guk orain dauzke olako arbel digital batzuk ikusteko egunerokoan ze kontsumitzen dan, zein dan eduki kontsumituena, historikoki, zenbat ordu, guk orain esan dezakeguna da, hilabetero ze ordu ekarpeneri egiten ari garen, edo gatzaizkion euskal gizarteari, orduan ematen dizu beste begira zabaltzeko aukera handia,
eta gainera gero erabakiak hartzeko ere oso interesgarria da. Zezuk pentsatzezu, norbaitek esan dizulako, igual 2-3 aldiz kalean, ze interesgarria dan zerbait, eta gero ikustezu, igual ez dauzkela hainbeste entzunaldik. Eta bitarten, beste zerbait ez dizuen hainbeste esan eta ez dakizer, eta ikusten da oso entzuna dela produktu bat. Eta horrek begiak zabalduko dizkigu, eta nik uste datuetan beste arrazoi bat plataformetara pasatzeko ere, da datuetan oinarritzeko erabakiak hartu alizatea, ez da, nik uste hori oso garrantzitsua dela. Eta orduan, hortxe goaz, pixkanaka, dashboard horiek edo arbel horiek edo ematen dizkiguten datu horiek, nola, irrati guztiak bertan dauden eta baita bestelako produkzioa, hor ikus dezakegu, beti dena ez da audientzia, zan nahi dut badaude gauza batzuk guk egiten ditugunak sinisten dugulako, eta sinisten dugulako egin behar direla, eta badakigu ez dela entzute masiboa izango, baina alare egiten ditugu, iruditzen zaigulako gure erantzukizuna dela. Baina horrek ez dukentzen, beste produktu batzuetan direna gehiago joan etorrian ibiltzen diren horiek, horiekin bai egiteko, hau ez da oso entzuna, beste batekin egingo dugu proba. Ni asko gustatzen zait probatzea, eta nik uste probatu behar dela, jakiteko funtzionatu dezaken zerbaitek ala, ez?